Oso pozgarria da, hemen egotea zuek guztiokin gizarte baloreetan oinarritutako dagoen egitasmo solidario hau aurkezten. Dakizuen bezala, Irrien Lagunak behar bereziak dituzten aurrei eta hauen familiei laguntza afektiboa eta materiala eskaintzea du xede. Hauen bizi baldintzak hobetzeko lan egiten dute kolektiboei proiektu eta egikultura egonkor baten bitartez laguntza eskaintzen die. Eta eguneroko errealitatea gizarteratzen laguntzen die. Orain dela 3 urte sortu zen haurren erreferentzia nagusiak euskarazkoak eta giza baloreetan oinarritutakoak izan zitezen lortzeko. Eta bere egunean Gipuzkoako Foru Aldunditik gure babesa eskaini genion eta gaur ere eskaini nahi dio. Elkartei bisualizazioan eta sentsibilizazioan laguntzen diete hainbat ekimen bidez ipuinak egin dira, abestiak, ikuskizunak, elkartasun jaialdiak eta bar luze bat. Eta oraingo honetan gaur Bizipoza auzolan liburu diskoa aurkezten digu Irrien Lagunak elkarteak. Irrien Lagunak gizartegintza elkarteak, Anderrek ongi esan duen bezala, behar bereziak dituzten haurren eta familien bizi baldintzak hobetzeko lan egiten duzuen elkarte guzti zuei, egitura egonkor bat eskaintzeko ahalegina da. Guzti hori euskaraz, bizipozez eta auzolanean. Horregatik gure gaurko liburu hau. Esan bezala, egin izan ditugu ipuinak, egin izan dira abestiak, ikuskizunak, elkartasun jaialdiak eta horiek ere zuen babesarekin eta zuen laguntzari esker egin ahal izan ditugunak gehienak. Eta oraingo honetan, Bizipoza auzolan liburu diskoa. Zuen errealitatea jaso eta zabaltzeko asmoarekin, hori baita helburu nagusitako bat. Eta gure aur eta oro har gure gizarte guztia hazteko modu egokian. Zuen baloreak oso garrantzitsuak direlako eta jaso ahala zabaldu eta transmititu nahi direlako. Hori baita gizartegintzaren helburu nagusitako bat. Auzolanean egiten da liburu hau eta auzolanean egiteko bolondres sare garrantzitsu bat sortu nahi da eta horren adibide liburu hau ere bai. Bolondres sare horretan dauzkagu idazle, bertsolari, lagun pila bat. Amagoia Mujikak idatzi ditu ipuin guztiak, baina ipuin horiei edo elkarte horiei idatzi bana egin zaie. Eta idatzi bana egiteko izan ditugu gure artean Unai Muñoa, Alaia Martin, Erika Lagoma, Igor Elortza, Kirmen Uribe, Uxue Alberdi, Aintxine Mendizabal, Amets Artzaiuz, Odei Barroso, Castillo Suárez, Beñat Gaztelumendi, Miren Amuriza, Jon Maia, Galder Pérez, Xabier Rebezkitze, Ane Labaka, Patxi Zubizarreta, Amaia Agirre, Miren Agurmeabe, Arkaitz Estigariez, Maialen Lujambio eta Xabier Etxaniz. Esan dugu Amagoiak jarri dituela testu horiek, baina ilustratzaile bezala ere, Jose Angel Lopetegi izan dugu. Gure asmoa da, Irrien Lagunak gizartegintza elkartea osatzen duzuen elkarte guzti horiei zabaltzea, realitate gehiago ekartzea, premia gehiago asetzeko nahian, eta bide batez, Euskal Herrira ere gehiago zabaltzeko, edatzeko. Pailazoei askotan entzuten nien, beraiek oso ezagunak zaituzte denak eta nola ematera joan eta jaso egiten da, eta nik sensazio berdina izan dut ipuin hauek egiterako orduan. Elkarte guztiak ezagutzera joan eta ezagutu ditut errealitate oso desberdinak, askotan hori eguneroko bizitza borrokatxo bat bezala bizi duen jendeak, eta alare nolako irribarrez eta nolako indarrez. Eta nik buelta egin dut beti etxera sabelean korapilo batekin, baina lezio garrantzitsu bat jasota, nola bizitza beti ez dan erresa, badauden behar asko eta behar desberdinak dituzten umeak, askotan elkarte oso txikiak eta behar oso handiak dira, baina nik bai sensazioa izan dut, zenbat erakutsi diazuen nahi, eta nik ipuin horietan norbaiti erakutsi badiezaioket nik jasoetan zati txiki bat, pozik, eta uste hori dela helburua, eta horrela jendarte askoz sanoagoa, koloretsuagoa, eta sendoagoa eraikiko dugula. Elkartentzat ari gara lanean, baina elkarteek ematen diote munduari, bizi dugun munduari, beren ekarpen importantea, elkartasunarena, elkarlanarena,
eta mundua horren beharrean dago, nik ez dakit, esango nuke bizipoza denon beharra dela, eta bizipoza ereiten duzue eta jasotzen dugu denok zuen aldetikan. Horregatik zarete hain importanteak denontzat. Bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea horrelako proiektu bat aurrera eramateagatik, denei, baita sare hori komentatu dezutena ez, bai bertsolari, idazle, abeslari eta horienak horrelako lana egiteagatik. Guretzat elkarteentzat sekulako garrantzia duen lana da, elkarte bakoitzaren errealitatea adierazteko erakusleio bat daukagu, eta ziur nago etxe askotara, ikastola eta hainbat txokotara iritsiko gehala disko liburu honekin. Eta, bueno, nik elkarteen izenean ausartuko naiz, esatea gu Irrien Lagunak Gizartegintza elkartean hasi ginenetik, bide bat egin degula, aurrera jarraitzeko bide horretan gogo asko daukagula, baina zuek askotan eman eta jaso esaten dezute eta nik uste guk asko jaso dugula dagoeneko. Izan ere, elkarte bakoitzak errealitate ezberdina dauka, baina askotan hitz egiten dagoenean ez da hain ezberdina. Askotan elkarlana bultzatzeko aukera ere ikusten dugu, eta nik uste oso proiektu polita dela. Eta zuek askotan erabiltzen duzuen esaldi bat ere lotuko nuke ez, tristurak eta pozak goxoagoak diala partekatzen dianean, eta nik uste gure kasuan ere hala izaten dela.